egindako diru ekarpenarekin eta egindako etxea gaur egun ere Urnietan dagoena. Eta, aita nuen saltzaile, ogi saltzaile, ama diruen hartzaile, nire aita Bernardo Moru herrirak entregatzaile. Kopla zaharrak dira. Eta liburua onakarri nagoen liburuan saiatu naiz beti bere hitzak, bere kantuetako hitzak ekartzen eta nolabaiteko lotura bat ezartzen. Esan bezala, Euskal Herri oso kristau batean jaio zen Lourdes Iriondo eta kristautasun horrek badu eragina. Alik eta gutxien hitz egingo dut Lourdesen zenbait alderdiri buruz eta nun eta galdera zehatzik ez didazuen egiten horri buruz, kristautasunaren inguruan ez dut gehiegi hitz egingo. Zergatik bere bizitzan oso garrantzitsua bat izan bazen. Justu bere biografiatan Iriondori buruz eman den irudiak moja eta kristautasuna asko goratu duelako. Eta nik uste zati hori ukaezina izan da ere, Lourdes hori baino gehiago izan zela, eta hortik kanpo ere zerraportatua bat zeukala. Baina, txikitan kristau eskolan ikasi zuen, Donostiko moja frantsesetan, beraz, frantsesez modlatzen zen, eta beranduago Urnietan presentazionen jarduntzen 7 urte zituela eta frantsesa esan dugu mojatan ikasi zuela, ingelesez ere ikasi zuen, eta alemaniera pixkat ere uste dut ikasi zula gustatzen zait pentsatzea zerbaitera etortzen gehala mundu hontara, funtzio bat dugula, badu Joseba Sarrionaindiak Luma kantaria izeneko poema bat, Ainoari gutunak liburuan, eta esaten du txori guztiek dutela arrabita bat bezala egan egiten dutenean, soinu bat abeste markatzen duen luma bat, eta ez dula funtziorik luma horrek, ez baldin bada musika hori egitea, baina txori horrek noizbait luma hori galtzen baldin badu, eroa bezala ibiltzen omen da luma horren bila. Bestela bere munduko hegalaldiak eta munduko egonaldiak ez baitu zentzurik. Eta nik uste Lourdesen bizitzako zatako bat zela, zapalduen zapalduei laguntzea, zapalduei justizia egitea eta elkartasunerako halako joera bat bazeukala, bokazio bat, ahizpa zaharrenak Afrikan behartsuei laguntza emateko erabakia hartu zuen eta berak ere, bere biografiak kontatzen duenez, hori egiteko bulkadatxo bat eduki zuen, baina hotzeria jota edo eta bere bihotzeko eritasunarekin batera konturatu zen hori etzela bere bizimoduarekin bateragarria. Badakizue, bihotzeko balbulan arazo bat edo jaiozatiko zailtasun bategatik, kanbon ebakuntza bat egin behar izan ziotela eta bizimodu eri dagoenaren bizimodu bat egin behar izan zuela. Eta horrek berak, esango nuke, edozein pertsonaren bizimodua aldatzen duela. Zaurgarri garenean heriotza, benetako arrisku bat denean, momentu bakoitzaren garrantzia handitu egiten da, eta bizitza planak ere akaso ez dira epe luze egiten. Eta esaten zutenez, akaso horregatik etzun berez bikoterik edukitzeko asmorik, baina zer den maitasuna, gero Xabierrekin elkartu zen, baina aurrera egoko kontuak dira hauek. Ikusten duzun bezala, eta galderarik ez baldin badago. Nere buruari egiten dioa galdera zergatik liburu hau.
nik liburu hau idatzi aurretik beste lan bat, beste proiektu bat eduki nun esku artean, eta izan zen Xabier Leteri buruzko tesia. Doktorego tesi bat egiten hasi nintzen, eta hor bai, herritarra dudan Xabier Lete izan zen hautatutako pertsona, eta haren poemak, eta, abestiak. 40 abesti aukeratu nituen, eta abesti horien azterketa sakoneko bat, eta bertsolaritzak zeukan harremana aztertu nuen. Eta hortan ari nintzela, kronika bat ireki eta Lourdes Iriondo. Momentu bat iritsi zen, nik ezin dut esplikatu Xabier Lete, Lourdes Iriondo esplikatu gabe. Eta tesi zuzendariari esan nion nahi zuta, zein duitzen tesian izenburu aldatu eta biei buruzko tesi egiten badut. Eta ark oso aholko hona mantzidan esan bizitza, ikerlarien bizitza luzea da, bukatu zazu tesi bat lehenengo, eta gero egin zazu nahi dezuna. Enun elkarrezketa bakarrean ere egin beharrik izan, galdera hori, galdera hori egin aurretik denek antzeko erantzunak emanak zizkiaten. Ikusten dezuen bezala, ez errebeldea hitzarekin akaso, baina askatzailea, adoretsua, kementsua, librea, oso, nik uste modernoa, espeziala, leiala, eta gero asko aipatzen zeaten zerbait, akaso ezagutu zenutenek berdina edukiko ez dute edo beharekin lan egin zenutenek eskulanak. Asko ibiltzen zela eskulanak egiten, oso marrazkilari trebea zela, oso detailista, beti zeukala oparitxoren bat, eta gustaren zait, zeolako gauzak ez dira gogoratzen, normalean. Alde humanoa eta pixkat diluitu iten da egual obraren aldean. Beraz, zorrak zor, eta beti ez daude hor. Nola izartu zen, badago Amagoia Gurtxagaren artikulu bat izan eta itzal uste dut dela, eta oso hitzjoku polita nire ere egin dut. 1964an Andoainen egin zuen lehen emanaldia, eta ara, zertzen garai hartako kultura gosea, 65 batean jasotzen zituen dei guztiei baietzik esan ezinik pasa zituen, esponentziala izan zen hazkundea. Denek nahi zuten Lourdes Iriondoren kontzertu bat, hortan ere zerikusia izan zuen Jose Mari Iriondok herri irratirako egindako grabaketek, zenbait kantu grabatu eta egunean hainbatetan jartzen zituzten irratian eta jende ikaragarri gustatu zitzaion. Oso zaila da nik uste, gaur eguneko ikuspuntutik, arek izan zuen esposizio maila ikustea. Akaso, gaur egun hainbeste erabiltzen den viralizazio hitza, ondo datorkio garai hartan gertatu zenari. 75ko uztailan adibidez esaten du, denei baietza eman ezinik topatu zuela, bere burua, eta elkarrezketa hortan Belter disketxea aipatzen da, eta Belter disketxea testu inguratzeko, garai hartan Antonio Machín, Partxis, gazte banda, oso talde potenteak, Espainia mailako oso talde potenteak eramaten zituen disketxe bat zen. Hemen baldin balego hiri garai, esango luke oso autu eskaxa izan zela, oso soinu txarrakin grabatzen zutelako. Eta duela gutxi ez dakite entzun dezue, baina Lore Ostoak izeneko podcastean, elkarrezketa egintzean Eka Interesek, ez badezue podcast hori entzuteko ohiturarik gonbiapena luzatzen dizuet eta aholkoa proposatzen dizuet. Benito Lertxundi ere duela gutxi elkarrezketatu du.
Eta ark esaten ziren, baietz, grabaketak nahiko gaizki zahartu direla. Garrano, diskoetako garrano horiek eta, bueno, soinuen hautaketak eta, akaso, garai hortako modei erantzuten zieten, baina ez dira denak kantu guztiak berdin zahartzen. Eta hori gero ikusiko dugu. Eta ikusteko gaur eguneko dudarik gabeko lau artista konparatuko bagenitu. Gehiago ere badaude, adibidez konparaketa egiteko Julen Lekuona ere sartu nun, baina hain baju zeon, kendu inula. Ikusten baldin badugu, urdinez dago Lourdes Iriondoren aipamena. Orduan, fijatu zaitezte, 74ean esan dugu hasi zela, nabarmen, nik uste, hurrengoa boskoiztu egiten zula bere popularidadeak. Gutxi gora bera esplikatzen dizuet zer den hau, Googleek daukan erraminta bada, Ngrams izena du, eta Googleen Lourdes popularidade mailan, taldean, pelotoian sartzen da. Epe luzeagoan jarriko baldin bagenu, hemen 75ean hasi eta 2015ean amaitu, ikusiko zenuteke nola marra urdina den Xabier Lete kasu honetan, Lourdes gorria eta Mikel Laboa berdea. Eta ikusten ez duen bezala, Benito Lertxundik edukizun hor 80tik 70garren hamarkadan sekulako goraldi bat, Mikel Laboak 85tik aurrera nabarmen egin zuen besteak, ez tokamai iruntzuen funtzioa, lehenengo eta behin fundazionala. Ez dokamairu nork sortu zuen, hor badago errelato borroka bat. Eta segun nori galdetzen zaian, errelatoa desberdina da. Neri ez zait interesatzen egia zein den. Neri interesatzen zait egia zein izango den. Eta hori borroka eta presio taldeen bidez lortzen da. Guk unibertsitatean zilegitasuna eman edo sinesgarritasuna eman diezaiokegu bati edo besteai, eta gero popularizatzen denak azkenean egingo du, ez? Oteizak sortu dute zuen, Laboak sortu dute zuen, Julen Lekuonak sortu dute zuen. Nik uste, kontatzen duten guztiek egia kontatzen dutela. Ordena eta horren araberakoa dela. Nik adibidez nahiko argi dut Julen Lekuonak eraman zuela Xabier Lete bilera horietara. Poeta bezala eraman zuela eta gero tximeleta bat jaio zela, ez? Belar hartatik. Lourdes Iriondo argi dago nola joan zen. Dagoeneko izar bat zen pertsona hura denek nahi zuten. Dagoeneko fama bat zeukan pertsona batek fama emango zion, oadik famarik ez zeukan kolektibo bati bere fama eman zion. Nik uste, kasu hortan oso argia dela. Eta Mikel Laboak, ere beste errelato hortan garrantzia handia daukana, Katalunian hartutako ideia hori esan zuen, hau Euskal Herrian ere egin daiteke. Bestetik dago Benito Lertxundi, dagoeneko baita ere, bere relojero lanean ere abeslari izaterekin amesten zuna eta lehiaketetan zebilena dagoeneko, ez? Baina hori, funtzioa. Hasteko eta behin, Lourdes Iriondo izan zen, deiak jasotzen zituen pertsona, idazkaria. Diruzaina, prentsa rekorteak egiten zituena. Eta fama ere berak ekarri zuen. Hasieran Lourdes Iriondo gabea honek ez dakit funtzionatuko ote zukeen. Taldeko emakume bakartakoa izan. Eta idazkari lanak berari egokitzea, nire ustez ez da kasualidadea. Eta idazkari lanak, edo kudeaketa lanak, dagoeneko pertsona bakarrantzat eraman ezinak zirenean eta artista izaera eta kudeatzaile
izaera gehiegi zienean beste emakume batek, Nekane Oiarbidek ordezkatu izana, nire ustez ere ez da kasualidade bat. Bueno, ez dok Amairuren izena ere nondik datorren eta bada beste errelatoaren zati bat, beste hitzaldi baterako utziko genukena. 60ko hamarkadan gaude. 60ko hamarkadan dena zegoen egiteko. Euskeraz, produkturik apenas zegoen. Eta kompetentzia falta hori oso ona da artisten proiekziorako. Zegoen hori gozatzeko aukera handi bat zen. Hoi bai, zentsura zuzena zen, gaur egun badaude zentsurak, politikoki zuzena dena, baina zentsuraz hitz egiten dugunen gauza serio batetaz ari gera, eta da benetan edozein kanta egin aurretik baimena eskatu beharra, edozein kontzertu eman aurretik baimena eskatu beharra, eta ze kantu irratiratu zitezken eta zeinez, baita ere zentsurak erabakitzen zuen. Orduan, artisten proiektzioa mugatzeko sistema bat baino gehiago zeuden. Eta sistema horren zatirik importanteena da autozentsura. Artista bakoitza ohitu zen bere zentsore propioa izatea. Orduan, zuk badakizunean, zuk letra bat idatzi eta gero zentsore baten eskutik pasa behar dula, lehenengo idatzi nahi ezuna pentsatzen duzu, gero zentsorek ze esango dizuten, eta zuzenketa zuk zerorrek egiten diozu. Momentu hortan ja zentsurak irabazi du. Akaso zentsorea bera baino gehiago zentsuratu dezakezu zure burua. Eta gero zentsurari ere askatasuna bezala ematen dio, ez? Zenbait batzutan uzten dituzte pasatzen zenbait liburu ustekabean bezala. Baina gero, Espainia eta Euskal Herria etzen zegoen ardatz bakarra. Kontserbadore eta moderniadearen artean ere beste tensio handi bat zeon. Eta esan dugu Euskal Herria erabat tradizionala zela garai hartan, eta garaiko kroniketan ikusten baldin badezue, Lourdes oso kometitua zen. Esango nuke berak ere, ez duela gezurrik esaten, baina badaudela kazetariek intentzio txarrez egindako galderak eta berak oso ondo toreatzen asmatu zuenak, ez? Galdetu, Beatlesak gustatzen altzaizkizu. Hori da, ezetz esateko, ezetz erantzuteko aurreikuspenarekin egindako galdera bat. Beatlesak gaizki ikusia zeuden, oso modernak, oso austailiak zielako. Orduan, bere erantzuna zen. Neri gustatzen zaizkit Beatlesak, baina bere kanta moteletan. Beste, orduan, bazeon, Beatlesak ere transgreditzailetzat hartzeko apentsa nuntzeon, ez? Modernitatearen Lourdes Iriondo bera ere kritikatua izan zen, gitarra espainola lagunduta jotzen zulako. Ikusteko nuntzegon garai hartan. Orduan, ohitu zien bakoitza bere autozensurara, baina transgresio txikiak ere egitera ohituta zeuden, ez? Adibidez, bada Viviano Moron kantariak esaten zuen, abajo la dentadura, abaixo la dentadura, mundu guztia ezekin hor, diktadura zela hitza. Oskidetasunak hortarako balio du, ez gauza bat esan, baina publikoak beste modu batean deskodetzeko. Eta kasu hortan, garai hortan euskaraz kantatzea aski transgresio bat zen publikoarentzat. Orduan, letrek, txoritxoak, loreak, gaur egungo ikuspuntutik naif xamarrak ematen duten zenbait letra badaude, baina munduko zentzu guztia zeukaten publikoa oso trebatua zegoelako deskodetzen. Baina, guretzat 10 urteetan gauza asko aldatzen ez badia ere, 70. hamarkada, ez dok 13 barruan, esperimentuak eta frogak egiteko
garaia izan zen, eta Bagadiga sentikaria planteatu zuten garai hartan, eta dagoeneko oso proiektzio desberdinak zituzten taldean barruan, ez Tokameiruren barruan, lehenengo arrakalak bazeuden, matxakea prentsa espainiarretik etengabea zen, eta euskaldun tradizionalistak ere etengabeko marruskadurak sortzen zituzten, eta taldean barruan arrakala asko. Gaur egun oso idealizatuta eta etnogenesitzat daukagun momentu hori badirudina ez Tokameiruren gainean segurako kontsensua zehola eta hori izan dela beti gure nortasunaren sorburua, garai hartan etzen historiarekin eman diogu balioa. Eta ze eragin eukizun, arrakala hortan Lourdes Iriondo nun kokatu zen. Ez genuke berak gauza gutxi egin zituen, arrakala hori gertatzen, baina tokatu zitzaion hor ere protagonismoa. Ezak liburu hau irakurri dezuen, zientzia fikziozko liburu zoragarri bada. Larraitzen bat egontzela, orgia eta akelarre ikaragarri bat egontzela kontatzen duen liburu bat da, eta txantxa dirudi, baina garai hartan matxakatzeko beste indar handi eukizun hipotesi bat izan zen, prentsa guztiak montaje mediatiko bat egin zuen, eta zabalduzun, han sekulako orgia egontzela, Lourdes Iriondo egontzela, suan inguruan biluzik dantzan, errealidade izan zen, sekulako gotza intzula gau hartan, kontzertuan megafonia, oizen bezala, etzeola pentsatuta baliabide tekniko aski etzeukala, tabernatik hartu zutela nola bait argindarra eta saltatu egiten zuen. Argindarrak orduan kontzerturik etzen egon, itzuli egin ziren antzeudentzak. Baina, erein, esaten